beste fase batera pasatzea. Osea, pasatzea erreparazio eta ez errepikatzeko bermeak emateko fase hortara. Eta fase hortara pasatzeak ardurak hartzea esan nahi, bai, esan nahi du. Ardurak hartzea esan nahi du, bai instituzioen aldetik eta bai gizartearen aldetik. Gainera, berez babestu behar zaituen estatu baten eskutan egonda, funtzionario publiko batzuen aldetik, hau da, gizarte osoa dela erantzulea egoera horren aurrean, ez? Eta gizartea berak ukatzea edo gizartearen ordezkariak izan behar direnak edo arduradunak izan behar direnak ukatzea zuri hori gertatu zaizula, bueno, sortzen du frustrazioa, sortzen du errudun sentimendu handiak, zuk pentsatzen duzu zu zarela erruduna, zu zarela egoera horren erruduna, kokatzen zaitu ahuldade egoera batean, kokatzen zaitu egoera bat nun hori zu ez zara aitortua, orduan zure bizitza ez dauka garrantzirik. Tortura psikologikoak emakumeen kontra beti doaz leku berdinetik, edo doaz leporatzea hori pues, puta bat dela, edo doaz leporatzea ez dela kezkatu bere familia eta bere bikote eta bere seme alabengatik, doaz mehatxatzera bortxaketarekin beti, doaz mehatxatzera ere ezingo zarela ama izatea. Esan nahi dut, mehatxu guztiak, tortura psikologiko guztiak daude lotuta emakume onaren eredu apurketa horrekin, ez? Orduan, zergaitik, bueno, pues horrek sortzen duelako eskubideri gabeko pertsona bat.